Olentzero Maitea. Zer modu zaude? Ni Maili naiz eta aurten ere gutun hau idazten ari natzaizu. Bihurrikeri pare bat edo beste egin ditudala badakit, baina orokorrean oso ondo portatu naizela uste dut. Hei, kaixo lagunak! Hemen nago Olentzeroren gutuna idazten. Zu egitatzi alduzue? Ez? Segi, hartu arkatza edo boligrafoa eta segi idaztera. Gero sobre batean sartu eta xup, postontzira zuzenean Olentzeroren etxera. Ei lagunok, esnatu! Ikusi duzuen bezala, gaurkoa azken programa dugu. Bai, 2015-garreneko azkenengo programa. Eta bai, asmatu duzue, gabonak ditugu oraingoan gure programako aintzindari. Eta ezautzen Olentzeroren abestia, entzun adi ondo. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatza egitera. Horra, gure Olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxuekin, bihar merendatzeko botilarduakin. Olentzero burua handia, entendimentuz jantzia, bardarratxean edan omendu amar horruko zagia. Aiur de tripa hundia, tralaralalalalalalala, aiur de tripa hundia, tralaralalalalalalala. Horra, gure Olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxuekin, bihar merendatzeko botilardoakin. Gaur, Aiton Amonen baserrian, sekulako pinu elegantea jarri dugu. Basora joan gara, eta bertan, ederren aukeratu ondoren, planto egin dugu nun, eta baserriko egongelan. Eta badakizuen uzartu dugun, lorontzi batean, gabonak bukatzen direnean, berriz ere bueltatuko bai dugu, basora, dagokion lekura. Sekulako koloretako gauza pila zintzilikatuko ditugu bertan, baina adi, ez edozein motatako apaingarriak, gure eskuekin egindakoak baizik. Begira! Betea jaukatetan besteak hor konpon. Ringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Galdara bete aza egosi, koloretsuak gorriak, bere ala iruntzi notzan azkenengoko horriak. Galdara bete aza egosi, koloretsuak gorriak, bere ala iruntzi notzan azkenengoko horriak. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Tringilindron gaur gabon, tripia betea jaukatetan besteak hor konpon. Hiru puntako hartzal batekin xakarrapua bailitzan, ez dira piko handizko batin barrua utzu zainozan. Hiru puntako hartzal batekin xakarrapua bailitzan, ez dira piko handizko batin barrua utzu zainozan. Dindandon, gabonak dira, zorion, gabonak dindandon, gabonak dira.
Txistua, danborra, guazen jotzera. Ui, eta besti hau inglesez nola izango ete da? Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Okay, everyone together now. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ai, gabonetan sentimenduak daude, handik eta hemendik. Oparia jasotzeko desira, familia batu eta elkartzeko parada, aspaldian ikusi ez ditugun lagunak, ikusteko unea izaten omen da ere bai. Eta hemen gurekin batera ez daudenak ere gogorarazteko unea izaten da. Eta batez ere, haurrentzat egun bereziak izaten dira. Ze uste dut gehienok olentzeroren zain egoten garela, ezta? Lagun artean egon arren, egun tristea dauka Marimototxek. Gabonetako opariak zabaltzen ari da guztien begiradapean sutondoan, baina ez da zoriontsu. Aurpegia simurtzen zait batzuetan. Papera bezala eskuetan. Oparia zabaldu du Marimototxek. Marrazki eder bat da, irribarre bat. Marimototxek ordea ez du barre egin. Martin Bertxok azaldu nahi dio, zoriontasuna ez duela opari paperean bilduta aurkituko, ez da marrazki batean ere. Bere esku dagoela zoriontsu izatea. Naiz eta papera narraztu, zoriona ezin da marraztu. Ez alda kanpoan bilatzen duzuna, barruan daramazuna. Beste opari bat ere baduzu. Muxu! Zer da zoriona? Zua biriketan eta txinpartak begietan. Ta punto. Listo. Bagutuna bukatu dut, idatzi dut. Eta politagoa gelditzeko badakit zer egin behar dudan. Lehen goizean, pinua jarri ondoren, Marikalambre etorri zaigu baserrira. Eta baldakizu ezer erakutsi digun, gure gutuna era elegante batean nola apaindu. Eta zer behar genuen, Marikalambre?
gatza, ura eta zer gehiago? Kaixo lagunok, ongi etorri gure laborategira. Inoiz gertatu altzaizue, opari bat egin nahi eta dirurik ez izatea? Nire bai, baina amunak oso opari polita nola egin bat ere dirurik gastatu gabe erakutsi zidan. Eta benetan izan ze polita. Nahi duzu ikasi tinta distiratsua egiten? Askotan egin dituzuen marrazkiak oparitzeko baiet. Hau, berezia izango da. Eta bakarri behar dezue. Ura, gatza, pintzela, makiltxo bat nahazteko, eta kartulina bat. Adibidez, hauxe, urdina. Ikusi. Gatza botako debureta. Eta nahaztu egingo du. Urgazia izango da, gure tinta distiratsua. Pazientzi pixkat izan behar da. Konturatu azarete pazientzia hitzaren barruan zientzia dagoela. Leku askotan dago zientzia bai. Gutxien espero dugunean ere, baita esperimentu honetan ere. Pintzelarekin nahi dituzuen marrazkiak egin. Izarrak adibidez. Eguzki, haundi eta distiratsu bat. Izpiekin berotzeko gu guztiok goize goxo. Eta hemen apaingarri bat jarriko dut. Zer, ez duzu inon distirarik ikusten, ez ez? Ba, pazientzia izan behar data. Esan dizuet, pazientziaren barruan dagoela zientzia. Marrazkia lehortzen utziko dugu, eta ia zer gertatzen den. Pixkatean itxoingo dugu, bale? Gero arte, begira txinpartak, lehortzen utzi dugu eta poli-polita gelditu da, distiraz betea. Orain zalantza bat bakarrik daukat, nori oparituko dio? Ea zuek ere ze opari polita egiten duzuen. Ai, zeinen ederki egoten dan bat oporretan. Baina badakizu ezer, gauzatxo bat erabaki dut. Nire eskuak ez ditudala oporretara bialduko. Ez, denbora pila bat daukagu, bai familia artekoekin, bai lagunekin egoteko. Eta zergaitik ez? Eskuak martxan jarri eta eskulan polit batzuk egiten baditugu? Eta gainera, era berezi batean, birziklatzeko materiala erabiliz. Begira, zer egin dezakegu gure esku polit hauekin?
Odei, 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 baina non zaude, Odei? Etorri zaitez gugana, gaur bai, benetan behar zaitugula. Zer gabonak, zer dira magia gabe. Bai, etorri zaitez, eta erakutzi ezaiguzu, zuk dakizkizun truko horiek, familia txundituta gelditu dadin. Kaixo lagunak, ongi etorriak berriz ere. Gaur joko berezia daukagu bi arrazoiengatik bira. Lehenengoa, nik egin nuen lehen jokoa izan zen. Eta zorri bakarrik, baizik eta nik ikasi eta ikusi nuen lehen jokoa izan zen. Gainera, beste arrazoi bat dago, nik ez dudala gaur bakarrik magia egingo, baizik eta zuok guztiok egingo duzute etxetik, ordenagailu atzetik begira. Horretarako, bolatxo hau erabiliko dugu, hau izango da biktima modukoa, desagerrarazi egingo dugulako. Eta ez hori bakarrik, baita edalontzi hau erabiliko dugu. Denok pentsatu alduzute, hartu eta poltsikora eramaten dudala. Hor edalontzia jarriz, ezin izango dut ez da ukitu ere. Kontxa! Trampa egin nahi zenuten magoarekin. Horrela ikusi aldezut eta begira, tapatu egingo dugu horrela. Paper pixka batekin, horrela ongi estalita ezin dezute ezer ikusi bira. Edalontzia, bolatxoa, oso argi hor jarrita, 3 arte zenbatuko dugu eta magia gertatuko da begira. 1, 2 eta... Kontxo! Itxoin, errepikatu egin dugu. Repetitxone. 1, 2 eta... Baina... Itxoin. 1, 2 eta... Baina... Zuk magia egiten ari zarete etxetik? Magia egin behar dezuten erekin, benga, boazen. Azken aldiz, bai, benga. Zailago oraindik, bai? Boazen ara. 1, 2 eta 3. Baina, zegin dezute? Edalontzia desagerrarazi! Pilotatxoa desagerrarazi behar zenuten! Beno, lagunok, horrelakoa da magia. Batzutan magoak ere, harritzen gara magiaz. Lagunok, hurrengo asten ikusten gara, eta hau azaltzen dugu. Aio! Aizue, zueik olentzerori zer eskatu diozue? Kotxe bat? Edo baloi bat? Edo bizikleta bat? Badakizue zer, nik aurten ez diot jostailurik eskatu. Ez, badakizue zergaitik, etxea jostailuz lepo dudalako. Eta erabakitut aurten beste gauzatxo bat eskatzea. Aurten bai, liburuak eskatu ditut. Hauekin, nahi dudana egin bai dezaket. Amestu, ametzoroak izan eta abentura zoragarriak bizi. Eta nola ez, nik nahi dudan txokoetara bidaiatu. Ez ala? Begi urdinak ditut. Muxu gorria. Bai, panpin bat naiz. Olentzerorekin etorri zen panpina. Eta kontatuko dizuedana, duela zein beste nire gertatutakoa da. Lagun berria. Mikel zen nire lagunik onena. Beharbada bakarra. Eta jolasean ematen genituen orduak eta orduak. Zibarekin, trenarekin. Eta gauero, 11 abentura irakortzen genituen elkarrekin. Baina egun batean... Ez ustea. Urtero bezala, Mikel olentzerori gutuna idazten ari zen. Eta bertan, hurrengo urterako jolasean ibiltzeko behar genituen guztiak eskatzen zituen. Mikel, bukatu alduzu gutuna? Bai ama, bukatu dut. Azkar bukatu duzu ezta? Bai ama, panpin berri bat besterik ez dut eskatu. Panpin berria, baina hain zarra otenago ni. Ez aldo gogoan etorri nintzenekoa, nire usain goxoa eta zeinen pozik jarri zen bera. Ikastolan ere, elkarrekin ibiltzen ginen batekin eta bestearekin jolasean. Eta gero, hainbeste jolastu ondoren, urpeko abenturak izaten genituen. Eta noski, gero hainbeste jolastu eta uretan ibili ondoren, onena egan egitea. Txori eta laino artean, egan. Eta neka eginda, egunaren amaieran, estu elkar besarkatu, eta ametsen mundura joaten ginen. Baina bai, zahartxo nengoen. Eta Mikelek panpin berria nahi zuen, eta baita lortu ere. Eta antxe panpin berria, berria, irribartxu, leuna. Baina Mikel ohartu zen bai. Triste nengoela, niri begiratu, eta panpin berria eta ni elkarra aurkeztu gintuen
Beira Maren, hau Inaxito da. Kaixo. Kaixo. Eta orduz geroztik, 3 elkarrekin. Izan ere, jolaserako denak elkarrekin, beti ere hobeto. Abrakadabra, hauntzaren hanka, abila zarazu odei, txundituta usten nauzu, zure esku jolasekin. Sekulako magia jolasak egiten dituzu. Baina tira, zer moduz orain zelan egin duzun erakusten badiguzu? Segabon hauetan magia saio berezi bat. Prestatzea nahi dut nire familiako guztiak txundituta usteko. Segi, erakutsi dazu? Azte joku polita pasaden astean egin genuena. Nola desagertu zen edalontzi hori, modu errez batean, eta denok egin ahal izateko azaldu egingo dugu begira. Behar duguna, edozein bolatxo, paper bolatxo bat, edalontzi bat, eta paper pixka bat. Beraz, nola egingo dugu? Begira. Bolatxoa edalontziaren azpian jarriko dugu. Esango dugu, izango dela bolatxoa desagertuko dena. Horrela, jende guztia, atentzioa bolatxoan dauka, eta edalontzian ez da fijatzen. Tapatzen dugu edalontzia, esanez, tapatzen ez badugu, ikusi egingo dela bolatxoaren desagerpena. Eta, berez gaude, magia egiteko. Hemen edalontzia daukagu, bolatxoa barruan ipiniko dugu, baina gauzatxo bat behar dugu. Edalontziaren desagerpena, berontz egingo dugu, hau da, mailatik berantz eroriko da. Ze erreza da paper honekin, zeren edalontziak entzen badugu, edalontziaren forma berdinarekin geratzen da. Ikusten, eta irudikatzen du edalontzia dagoela, baina benetan ez. Beraz, edalontzia ipiniko dugu. Horrela. Eta momentu batean, edalontzia atzerantz botatzean, edalontzia askatu egingo dugu. Horretarako, eta nola ez apurtzeko, kojin moduko bat jarriko dugu lurrean. Nahiko handia izatea edalontzia ez ateratzeko. Eta horrela, beldurrik gabe guk bota dezakegu edalontzia. Beraz, edalontziarekin, bolatxoarekin eta paperarekin. Prez gaude magia egiteko. Garantzitsua da, ez zulatzea papera eta betik ez ikustea da mailan ongi jarrita izatea. Beraz, atzerantz botatzen dugu, ez dela desagertu, berriz jartzen dugu, golpea eman, atzerantz hori iruz palau aldiz egin, eta laugarrenean, hankatartean daukagun kojinean botako dugu. Nola? Oso errez. Beste eskua gainen jarriko dugu, ez pentsatzeko behan zerbait egin dugula, kolpe eman, atzerantz eraman, eta atzerantz eramaten dugunean, askatu egingo dugu, hemen edalontzia. Zuek ikusteko, bai? Edalontzia orain, kanpo dago. Hemen daukagu. Begira, ongi ikusteko, bizkor izango zen horrela, askatu eta berriz altxatu. Edalontzia jadanik, ez dago, desagerrara zein dugu. Baina kontu izan, ez erortzea lurrera, bigarrazoengatik entzungo zelako, eta amari edoitari apurtuko zeneokelako edalontzi bat. Hori ez da politia lagunok, beraz magia oroitu beti, dirudiena baina errazago da. Urrengo arte, aio lagunok! Bueno. Ja da, aurtengo azken programaren amaierara iristen ari gara. Bai, ongi entzun duzue, aurtengoa. Ze datorren urtean, hemen egongo gara berriz ere, abentura berriak zuekin gozatzeko asmoz. Beraz, gure aldetik, gabon zoriontsuak pasa eta maitasuna edadadila zuen artean. Aizue, eta gogoratu, inoiz ez agur, gero arte!